Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri guztioi bigarren kafera. Uretan murgiltzera, gonbidatu nahi zaituztegu. Badira pertsonak, itsasoari begira, mundua ulertzera iristen direnak. Eta badira pertsonak, itsasoari begiratu ahal izateko soilik bizi direnak. Mundua eta bizitza elkartzen baitira begirada itsasoarekin batzen den angeluan. Sahatsaren eta kresalaren arteko musuaren aroan. Pako Aristiren urari ostutako poemak liburutik lapurtu ditugu hitz hauek. Gaur, martxoako 22, uraren mundu eguna delako. Albanu bizi, uretan bizi. Albanu bizi, uretan bizi. Ilargiaren indarrarekin dantzatzen dut nik. Ilargiaren indarrarekin. Uraren nazioarteko eguna, 1983an Nazio Batuen Batzar Nagusiak ezarritako eguna da. Uraren garrantzia aldarrikatzeko. Efemeride honen bidez, uraren mundu mailako krisiaren berri eman nahi dute erakundeek. Baita, edateko uraren hornidura eskura ez duten milioika pertsonak duten arazoaren berri eman ere. Urari buruzko datu asko aipa genitzazke orain. Adibidez, 5.680 litro ur inguru berdirela garagardo upel bateko izteko. Eta mundu mailan 35 bat pertsona daudela urari alergia diotenak. Kotxauak. Bai, baina ez zaituztegu aspertu nahi. Badakizue ostira dela eta ostiraletan guri gai giroan egotea gustatzen zaigula, beraz, hitz egin dezala musikak. Ainepe luzeko zeu alakita ez detela nahi hoi asetuko sekula Peluzeko bidai plana. Egia esan, urari buruzko milioika abesti daude. Itsasoari buruzkoak, ibaiei buruzkoak, euriari buruzkoak, malkoi buruzkoak, dena da ura. Malkoi buruzko abestirik ezagunena, Lagrimas Negras izan daiteke. Miguel Matamorosek 1929an konposatutako bolero kubatarra. Urte hartan, Santo Domingora joan zen musikaria, eta egonaldian Luz Sardaña Andrearen etxean hartu zuen ostatu. Egun batean, musikariak emakumearen negarre etengabea entzun zuen, eta negarrak ez zuen ez etenaldirik, ea zer gertatzen zitzaion galdetu zion emakumeari. Luze kontatu zion senarrak aurreko gauean utzi zuela, beste emakume batekin joateko, eta horrek malko beltzak eragin zizkiola, maitemin eta sufrimendu horretan inspiraturik, kanta hau konposatzea erabaki zuen Matamorosek. Y otros brazos extraños me estrechan llenos de emoción, pero solo consiguen hacerme recordar lo tuyo. Inolvidablemente vivirán en mí. Bertsio asko egin dituzte, baina ezagunetarikoa entzuten ari garen Bebo Valdesen eta Diego Lizigalaren hau izan daiteke. Gaurko egunez zendu zen Bebo Valdes, Suedian. Valdes, Kubako musikari eta piano jotzailea izan zen. Batez ere, kubatar musika eta afrokubatar jazzagatik famatua. Pianoa jotzeaz gain, hainbat egileren obrak moldatu zituen, jazzera edo Kubako erritmoetara ekarriz. Donostiako jazzaldira etorri zen 2003an, eta duela urte pare bat bere seme Txutxo Valdes ere etorri zen, eta urten
Txutxo gurean izango dugu Gasteizeko jazz jaialdira datorrelako. Musikaria izateaz gain, Baldesek Fernando Truebaren hainbat dokumentaletan parte hartu zuen. Hala nola, Calle 54 edo El Milagro de Candealen. Zinemagintza eta malkoak aipatu ditugu, bi horiek elkartuta Don't Cry For Me Argentina datorkit burura. Hau da, ez egin negarrik niregatik Argentina Evita antzerki eta pelikulako abestirik ezagunena. Andrew Lloyd Webber britainiar musikagile, idazle, ekoizle eta zuzendariak sortu zuen Evita antzezlana 1976an, eta 20 urte beranduago izen bereko pelikula estreinatu zuten. Gaurko egunez jaio zen Sir Lloyd Webber Londresen, Evitaz gain 16 musikal, 2 soinu banda eta latinezko requiem meza bat ekoitzi ditu. Bere sarien artean 3 Tony, 3 Grammy, Oscar bat, Emmy bat, 7 Olivier eta Urrezko Globo bat nabarmentzen dira. Ez da, ibilbide profesional makala ez? Running around, trying everything new, but nothing impressed me at all. I never expected it to. Don't cry for me, Argentina. The truth is I never left you. All through my wild days, my mad existence, I kept my promise. Don't keep your distance. Jarrai dezagun aritik tireka, zinemagintza aipatu dugu, malkoak aipatu berri ditugu, eta uraren mundu eguna ere dela esan dugu, urari buruzko milaka pelikula daude. Hori da, La Soif du Monde frantziarra, Polanskiren Chinatown, duela egun batzuk menditurren ikusi ahal izan genuen Light Beans for Elena. Lumière anaiek burua galduko lukete jakingo balute, beraiek asmatutako zinematografoarekin gaur egun urazpian filmak egiten direla. I'm not getting over it. Darling, is it cool? From starving when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself well for me, I guess you're all mine. Eta zergatik aipatu ditugun Lumière anaiak, gaurko egunez 1895ean Auguste eta Louis Lumière anaiek filma aurkeztu zutelako lehendabizikoz. Naiz eta lehenago erakustaldi publikoa urte hartako abenduan egin zuten, 1895ko martxoaren 22an Société d'Encouragement pour l'Industrie Nationaleko 200 kideren aurrean. Zinemagintza asko aldatu da 129 urte hauetan. Lehenengo film urak 46 segunduko iraupena zuen eta fabrika bateko langileak agertzen ziren bertan. Orain film luzeagoak ikusten ditugu, luzeegiak agian. Resa de Journey izeneko pelikulak 14 ordu eta 33 minutuko iraupena du. Neba. Egin da dago Paradisu zineman ikusiko gara Alemaniarrak Grisez jantzita eta zurdinez Oraindik ez da berandu Samurtasunari toki bat egiteko Zaborrontzira botatako musuak. Tira, 14 orduko pelikula bat ez dakinik, paradisua ote den, luzegi aukeran ez da? Bai. Begira, nik nahiago nuke, gure irratsaioa bezalakoak direnak nahiago nituzkentzun. Bai, ikusi, 2 orduren bueltan edolakoak. Baixe, zuekin egongo garela, 2 ordutxo inguru, 12 arte. Eta gero, bagoaz, asteburuarekin gozatzera. Ea korrikarekin topo egiten dugu. Baina urduritu gabe, Beste lurrera eroriko garata. Ikusi duzu Twitterren korrikako erorikoen aria egin dutela? Bai, Tolosara bihar iritsiko da korrika, eta nik korrika egiteko asmoa dut, hobe grabatzen ez banaute. Baina badakizu, hor dago streaminga, eta streamingak ez du barkatzen. Tira, orduan oiena beroketak egiten hasi beharko dugu. Ongi etorri bigarren kafera. Gaur, martxoak 22 ditu,
ostirala da, eta esan bezala uraren mundu eguna da. Ongi etorri, gure irratsaio txiki polit ontara. Zuekin, Oiana Maritorena genbe. Egunon! Eta zuekin, Goiuri Ezeiza Arandia. Egunon guztioi. Esan bezala ongi etorri guztioi bigarren kafera. Gaur bigarren kafeak 7 eta 51 saioa du, martxoak 22, aipatu dugu uraren mundu eguna dela, goizak 10 eta 17, eta egu hemen buruz burukoan. Aldakin guzti forma duen munduak buruz bera ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu. Oiana Maritorena, zer maite duzu? Ui, gauza desente, baina gaur, aurreko igandean, Donostian jakingo duzu bezala, Palestinan gertatzen ari den genozidioaren aurkako manifestaldi bat egintzen. Oso ondo antolatutako manifestazioa izan zen, oso hunkigarria eta hori guztia oso beharrezkoa. Baita momentutxo batean, etzan aurretiko momentu batean, zai geunden, pixka bat antolakuntzatik esan ziguten, zai egoteko, jende asko geundelako, eta pixkat, itxon egin bartzelako, denok batera sirenarekin lurrean etzan gintezen, eta momentu horietako batean musika entzuten zen, Laboaren abesti bat zegoen, eta letrari gabe, batean, xuxurlatzen edo, doinua tarareatzen edo hasi zen norbait, gero kutsatzen joan zen, eta momentu horretan magia sentitu nuen, ez dakit batean atzetik gaina sentitzen nuen, eta ni ere batu egin nintzen, doinu horretara, eta irutu zitzen oso momentu unkigarria. Goizak zuenaz gain, momentu hori oso politia irutu zitzaidan, nola konektatu zan hor besti batekin, egoera batekin, eta soinuarekin bakarrik horrelako leku batean, haize horrazian bertan, itxaso ondoan dagoela, olatuak, ez dakit, oso momentu politia izan zan, eta maite izan nuen momentu hori, olako momentuak asko gustatzen zaizkit, eta aldi berean, eskerrak eman antolatzaileei horrelako bat egiteatik. Ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoriak buruan, hankaka airean igo nahi badezu. Ikusi nahi badezu, desberdin sentitu nahi badezu, desegin txoriak buruan, hankaka airean igo nahi badezu, nere gainean. Nere maite duta kontatuko dizuet. Eta nere maite duta da, umeek daukaten gaitasun bat. Zu bazkari batera zoaz, eta pentsa dezagun, elkarte gastronomiko batera.
Eta han dago, jende mordoxka, eta han dago emakume bat bere semearekin. Eta semeak ditu, 3-4 urte. Eta hor da bueltaka. Noski 3 urtetxorekin geldirik ezin du geldirik egotea, nahiko zaila. Eta zuk, umea ez duzu ezagutzen. Ama bai, baina umea ez, eta nun gerturatzen zara, eta bi hitz esaten dizkiozu. Eta maite dut, zuk ume bati minutu bateko atentzioa eskaintzen badiozu, gero ume horrek bueltan zuri zenbateko arreta jartzen dizun, ez? Eta zu juten zara umearen gana, eta ez da galdetzen diozu, eta zenbat urte dauzkazu, edo ze gustatzen zaizu egitea eskolan, edo horrela, eta zuk hori galdetzen diozu, eta gero joan egiten zara, eta bueltakoan, atzetik daukazu umea esan ez, begira liburu hau, begira oparitu zidaten hau, begira gometxak dauzkat nahi dituzu, begira betaurreko, eta zurekin jolastu nahi du. Eskaini diozulako arreta hori. Eta sortzen den bapateko harremana duela ordu erdi, etzen nuen ume hori ezagutzen. Eta ume horrek orain ja, nola galdetu diozun zerbait, eta ari bat hor ireki sortu duzun, ja, berak sentitzen du konfiantza, eta sentitzen du zuri kontatu nahi dizkizula gauzak. Eta iruditzen zait oso polilla da, hori gero galdu egiten dugu. Adinean aurrera guazen nahiko pena da, bai. Baina gaitasun hori zoragarria iruditzen zait, eta beti esaten dugu pixka batzuetan berreskuratu beharko genukela gure ume izaera hori. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gaurko egunez, duela 40 urte, Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalistetako 5 kideren aurkako segada egin zuen Espainiako Guardia Zibilak. Gaur, hori kontatuko dizuegu. Dena, 1984ko martxoaren 18an hasi zen. Espainiako poliziak Rosa Jimeno atxilotu zuenean. Atxiloketa Donostian izan zen, Pio 12. plazan. Oriotar gaztea bere autora hurbiltzen ari zenean, baina inork ez zuen haren atxiloketaren berri izan. Torturen bidez, garondoan pistola jarrita, etxera eta lanera deitzera behartu zuten. Egun gutxi barrura arte agertuko etzela adierazteko. Agentek behartu zuten argudiatzera
haurdun zegoen lagun bati lagundu behar ziola, eta beraz, egun batzuk etxetik kanpo emango zituela. Gurasoek ondoegi ezagutzen zuten alaba, eta susmo txarra hartu zioten deiari. Alabari buruz galdetzera komisariara joan ziren, baina atxiloketa nortasun faltsuarekin erregistratu zuten, eta beraz, Rosa Jimeno izena etzen agertzenan. Atxiloketa isilpean gorde nahi zuten, azken finean, bahiketa bat izan zen. Atxiloketaren unean, gazteak telefono zenbaki bat zeraman. Dionisio Aizpuro, Kurro lankidearen Ziburuko etxearena. Espainiako poliziaren torturak ez zireneten, gazteak Kurrorekin hitzordua egitea lortu zuen arte. Dena prest zegoen segadarako. Hitzordua martxoaren 22an jarri zuten, gaueko 10etan. Pasaiako badiako portutik gertu dauden arroka batzuetan. Linterna baten 3 distira tokia garbi zegoela adierazteko adostutako seinalea izango zen. Martxoaren 22an, 7 aldera, Ziburutik Zodiak motako txalupa batean 5 gazte abiatzen dira. Jose Maria Izura, Pelu, Pedro Maria Isart, Pelitxo, Rafael de las Chapas, Dionisio Aizpuru, Kurro, eta Joseba Merino. Tira eta antzegoen beltza, Merinoren txakurra. Guztiek salbamendu arropa zeramatzaten, babes neurri gisa, haietakoren bat itsasora erortzen bazen ere arriskua murrizteko, eta ondorioz ezin zuten armarik eraman gainean. Ia aldi berean, poliziak Rosa leku hitzartura eramaten du. Lehen ordea, polizia etxetik irtetean operatiboaren prestaketak ikusten ditu. Mugimendu handia zegoen, eta poliziek balen aurkako txalekoak jantzita, armak eta arma gehiago hartzen zituzten. Ni oso urduri jarri nintzen eta galdetzen nien, zertarako nahi zituzten arma hoiek, eta aldi berean, oihuka esaten nien bakarrik atxilotuko zituztela agindu zidatela. Iluntzen astean agenteek itundutako lekura eramango dute Rosa. Arroketaraino jaisten dute eta han lotzen dizkiote hankak soka batekin. Sokaren beste muturra daraman polizia ezkutatu egiten da. Ordua iristen da eta txalupa Pasaiako badian zehar agertzen da. Bere 5 tripulatzaileek urrutitik ikusten dute Rosa eta daraman linternarekin hitzartutako seinalea egiten du. Dena normala da eta gazteak hurbildu egiten dira. Segundu gutxi barru, gaueko lasaitasuna desagertu egingo da. Iluntasuna desagertu egingo da poliziaren foku indartsuen aurrean, eta itsasoa odolaren gorriz tindatuko da. 40 urte pasa dira. Merino gidatzen zuen ontzia. Motorra itota eta amarra jaurtita militante guztiak lehorreratzeko prestatzen ari dira. Zodiaketik jeisten lehenak Pelitxo eta Kurro dira. Eta Rosaren gana hurbildu eta handi gertu kokatzen dira. Jeisten 3. Joseba Merino izango da. Baina ez du gehiagorako denborarik edukiko. Merino makurtuta zegoen, Kurrori txakurra pasarazteko.
Orduan, Rosa geldiarazten zuen soka bat nola tenkantzen zen ikusi ahal izan zuten, eta nola bera bapatean lurrera erortzen zen. Une horretan entzun zen, geldi polizia! Eta dena ulertu zuten. Tiro solte bat entzun zen, eta gero, 20 bat polizia tiro hasi ziren. Merinok, Txapasek eta Peluk, hauek biak oraindik ontzian zeudenak, uretara salto egiten dute tiroetatik babesteko. Lehen boladan ordea, komando autonomo antikapitalistetako 2 hil ziren. Pelitxo, Zoru Irmoan eta Pelu, uretan. Armak isildu bezain laster, Guardia Zibilaren 2 ontzi beste muturretik hurbiltzen hasi ziren, Pasai San Pedrotik. Merinok, uraren azpian besakada batzuk igeri egin eta babesa eman zioten haitz batzuen artean ezkutatzea lortu arren, topatu egin zuten, eta uretatik ateratzea behartu zuten. Merino, Pelitxo eta Txapas arkaitz batean belaunikatzen dira, eskuak buruan dituztela. Merinori metro batzuk urruntzeko esaten diote. Une horretan bertan, paisanoz jantzitako 3 polizia, Txapas eta Pelitxoren gana hurbiltzen dira. Eta hil egiten dituzte. Bi gazteen gorpuak itsasadarrera erortzen dira baleen indarrez. Egun batzuk geroago, autopsiak, komando autonomo antikapitalistetako 4 militateen gorpuetan aurkitutako jaurtigaia kuantifikatzean, 113 topatu zituzten. Fusilamenduak burutu ondoren, Merino bidezidor batetik arrastaka eraman zuten, eta bertan eskuburdina jarri zizkioten. Rosa Jimenok berriz, ezin zuen ezer ikusi. Pistolarekin lotuta jarraitzen baitzuen, auspez. Xok egoeran. Bera zegoen tokitik gertu, kuxkuxeroak pilatuz doaz. Iluntasuna eta kokagunaren urrutiko egoerak ez diete gertaerak ikusten uzten. Baina Rosa zer egoeratan da egoen ikus dezakete. Bizilagunek ambulantzia bat ere eskatzen dute. Bertan sarbidea ixten duten poliziei, neskari laguntza eman diezaioten. Dena amaitzen denean, Merino eta Jimeno Pasai San Pedroko beste ertzera eramaten dituzte. Lau gazteen gorpuak itsas komandantziara eramaten dituzte, eta han egongo dira Donostiako Poio Eierriko gorpuen biltegira eraman arte. Horrela, urratu egiten da prozedura judizial erregularra. Zeinak ezartzen baitu, gorpuak auzitegiko epaile batek jaso behar dituela gertakarien lekuan, heriotzaren arrazoiak argitzeko, ikerketa prozesu baten bidez. Rosa Espainiako poliziaren Donostiako komisariara eraman zuten zuzenean. Hurrengo egunean Madrilera eraman zuten eta 11 egun inkomunikatuta eman ondoren Espainiako Auzitegi Nazionaletik igaro zen. Inkomunikazio aldi osoa kidez galdezka pasatu zuen. Bizirik zeudela, ziurtatzen zioten. Rosak, ez zuen egia jakingo, espetxera iritsi zen arte.
Pasaden urtean jakin genuen, Eusko Jaurlaritzak Pasaiako badiako gertakari buruzko txostena egindu ziola Euskal Herriko Unibertsitateko Giza Eskubideen eta Botere Publikoen UNESCO katedrari. Eta 2020tik txosten hori kajoi batean gordeta izan dutela. Jon Mirena Landa zuzenbide penaleko katedradunak zuzendu zuen lana. Eta duela urtebete, hilabete honetan bertan izan zuten biktimen senitartekoek ikerketa lan horren berri. Beraien hitzetan oso minduta zeuden. Bereziki txostenean jasotzen diren ondorioak ikaragarriak direlako. Sarraskian eraildako Dionisio Aizpururen anaiak, Peio Aizpuruk, honakoa aipatu zuen. 40 urte daramatzagu aldaba guztia jotzen. Jaurlaritzak txosten hau lortu eta kajoi batean gorde, horrela tratatzen aldira pertsonak? Hauek aldira giza eskubideen defendatzaileak? Gaur martxoaren 22 da eta esan bezala duela 40 urte gertatu zen Pasaiako segada. Guk memoria historikoaren gure aletxoa jartzearren, gau hartan gertatutakoa kontatu dizuegu, Rosaren eta Josebaren testigantzetatik abiatuta. Horixe izan da gure ekarpentxoa eta espero dugu gozatu izana. Ara, Oiana, hemen ze hartu zaigun, bekatoros bat? Hemen gurekin da Dom, Euskal Ilustratzaile Grafiko eta marrazkilari feminista bekatorosa, guk dakigun arte behintzat, alduden Nafarroa berean jaioa 1994 urtean, eta hainbat proiekturen artean akaso ezagunena bekatorosak liburua bera da. LGTB komunitatearekin lotutako beste proiektu batzuetan ere ari da hemen Baxe Nafarroan. Nolatan hasten da proiektu hau, edo nolatan sortzen da gogo hau? Eta gero berriz itzuli nintzarik Euskal Herrira, egiten nuen lana Glasgondeia askien ganatua zen. Baina iduritzen zaitan, piskat egetxe egizela han egiteaz, eta Glasgoko gizartea biziki queer baita, eta transidentitatea biziki azkarra da, LGTB-tasuna orokorki ere ikusten da denetan, kajikan ere biziki presentzia polita badu, eta beraz berriz itzuli nintzelarik etxera, pentsatu nuen, orain ene aldi zerbait egitea, nahi nuen liburu bat egin, berriz maite mindu nintzen ene lehenbiziko amodioarekin, eta... Historia hori iruditzen zaigu, fascinating. Entorri gara kotxean komentatzen lehen, eta izan da, osea. 10 urtez entxeratu niz berarekin izaitea, eta mementu batez errandit, ados, hola eginen dugu. Eta beraz horrek, iman dit Alimaleko kuraia olako proiektu potolo bati lutzea ere. Bekatoros kontzeptua liburu honetan aratago doala edo ez dela kristautasunak bekatari deitzen dion horri referentzia egiten dion kontzeptu batez, beste leku batetik hartu duzula. Bai, hori da lehenbiziko abiapundua, erraitan umezara ni edo erlijio horretan bizi izaniz eta biziki azkarki, gande guziz joeten nien mezara, eta apesa egiten zen eskolara, sutitu behar ginen egunan apesa, jaun apesa, eta nana. Tipidanik deia ikusi nuen Eliza etzela bat ere leku on bat emazte bat entzat.
eta onu gutiago LGTB pertsona batentzat, eta beraz, enetzat bekatuan bizitzea da, pixka bat txiste bat, gehiago da ejaitea askatasunean nahi dugula bizi. Bai. Ne ustez, bekatuan bizitzea da ere plazejan bizitzea, adibidez, lanari buruz, adibidez, pentsatzen girela gizarte batean zeintan lanaz sofritu behar dugun, eta hori biziki giristinua da ere jaiteara lanaz sofritzea eta dirua egitea sofritzean, eta adibidez, nik lan egiten dutalarik biziki maite duten lana eta zupatere sofritzen, eta beraz hori ez da lana, zeta lana egiten dutalarik behar duzu sofritu, eta berzenaz ez duzu lana egiten da plazeja. I don't see what she sees, but maybe it's 'cause I'm wearing your cologne. Gure webgunean eta podcast plataformetan entzungai. Naiz irratia. Euskal Herria korrika. Oiana, eraman duzu noiz bait korrikako lekukoa? Bai, behin. Noiz. Ba, duela 2 urtekoan ez? Aurrekoan? Ez urte gehiago pasa dira. Ai, ama hobez pentsatzea. Noiz izan zen. Bai, behin eraman nuen. Bai. Askotan pentsatzen dugu, duela azkeneko 2 urtetan jaialdi hau ez da egin, eta gero esaten du norbaitek. Pandemiatik ez da egin, eta orduan esaten du beste norbaitek. Orduan. Pandemia 4 urte. Duela 4 urte izan zen. Orduan atzerago. Aian azkeneko 10 urtetan ez da jaialdi hau ospatu, eta guk uste genuen baiet. Bai, hola bezarra gertatu zait momentu enten. Bai, baina eraman nuen, bai. Nun? Justu Donostian, gainera guztet, nire etxe azpian Donostiako euskaltegi ezberdinek hartu genuen kilometro bat uste dut, eta orduan irakasle batzuk joan ginen hola zati txiki batean eramaten, eta bai, oso polita izan zen. Unkigarria izango da ez da? Bai, egia esan bai oso polita da momentu hori. Nik ez dut inoiz lekuko eraman. Bueno, baina izango duzu aukera. Ez alduzu eskatu bihar Tolosatik hartzia eta eramatia? Ez, bihar pasako da Tolosatik, baina, bueno, jende askok eraman nahi du lekukoa, eta nik uste dut, etzaidala egokituko gainean, nola erdi lezionatuta nagoen, ez dakit oso urtea proposena den. Aitzakia korreka ziteko egingo ezu? Egingo dut, bai, gainera bihar dator Tolosara. Bai, zordu alde atorkoa? Eguardiko ordubiak buelta horretan. Oso ordua proposa, ez dakizu zenbat poztu ginen Tolosarrak irakurri genuenean. Korrika larun bat ez pasako da, eta gainera pasako da eguerdiko ordubietan. Hau da, korrika saio kikia egin eta bazkaltzera, eta gero juerga ze gauza asko antolatu dira. Korrikaren aitzakian beti ez, ikusi dugu, igandean ere Baionan azenolako festa antolatu duten. Korrika herritik pasatzen denan aprobetxatu egin behar da, eta inguruan festa antolatu. Eta festa izugarria daukate, une hauetan Amurrion, Amurrion daude, izan Amurriok darama momentu honetan lekukoa, eta jendetza dago. Egia da eguraldiak laguntzen duela. Esan behar eguraldi ona, egokitu den aurtengoan oraingoz, ez? Bai, nahiko ondo, esaten zuten gaur eguraldi kaskarra zetorrela, baina tira momentuz, bai Tolosan eta bai irudien gatik ikusten dugunaren arabera Amurrion, agian Euskal Herriko beste txokorren batean euritantak daude, baina hemen eguraldi ona daukagu eta benetan jendetza une hauetan Amurrion dagoena. Nahi badegu euskera igotzen astea, komeni da korrika bilbora geistea, komeni da korrika bilbora geistea. Bat irulau. Eta ikusi dugu Ixa, sare sozialean, Abildoa Axi Anduaga erabiltzaileak korrikako kaidak izeneko aria egin duela, eta zehaztu duela, parentesi hartean, biharrezkoa zan. Eta ordu bertan agertzen da korrikako 9. kilometroan egon zen erorikoa. Lehenengo egunean bertan eroriko bat egon zen. Bertan mutrikun 11 telebistako kide batek nola egiten dituen ezagitzen bat metro aurrera korrika eta nola erortzen joaten den, gero ikusi genuen Azkoitiko alkatearen erorikoa hori bai izan zela izugarria. Atzo Bilbo inguruan autobus parada baten kontra emakume bat ere erori zela,
ezakit Bilbon izan zen, uste dut baiet, Samaniego ikastetxearen lekukoa zeraman gizon batek, eta bere atzean emakume bat zegoen, eta emakumeak besoak altxa zituen ospatzeko, korrika iritsi zela, eta lurrera jauzi. Umeak ere erori dira, antolatzaileetako bat ere, bai, peto morea eramaten dute, antolatzaileetako bat ere erori da. Korrikak aurten, joko asko mandu. Bai, eta ez dakit, euskararentzako dirua lortuko dugu, baina ez dakit ezote dugun diru hori ospitaletan gastatu beharko, Hamaikak bat egiten dute urrunago joateko, urrunago. Esan bezala korrika Amurrion dago, 2057 kilometroa egiten ari da, 2700 inguru direla esan dugu egun hauetan, beraz azken txampan. Azken txampan, 700 kilometro dira, baina bai, azken txampan sartuta dagoela esan dezakegu, eta joango gara jarripena egiten zuekin. Bat eta bat gara-garabi, guazen korrika marrei zerika. Bat eta bat amekazita ni euskaraz, ni eta zu eta ni. Bat eta bat bigara-garabi, guazen korrika marrei zerika. Bat eta bat amekazita ni euskaraz. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostia aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Ilunean goxotasuna, argitan bihotza estua, seguru algaude hauden benetan zoriontasuna. Bi Espainien arteko dantzan, plazera parretan, igerian, nor jarri beharrote dizalantzan, hauna ote dan, maitatu Oporrak hurbil ditugun honetan, asko gara kanpora joango garenak. Kanpoko txoko, paisaia, kultura, pertsonak ezagutzeko asmoz. Askotan bertako historia ere ezagutu nahi izaten dugu. Baina gure herri eta hiriena ezagutzen aldugu. Dardea ikaraz barnean, zergatik harritzen gaitu. Zenbate dakigu adibidez, bizigaren herriko hainbat kaleren izenaren atzean dagoen pertsonan orden, edota zenbate dakigu gure hiri edo herria sortu zenean zein izen zuten bertako txokoek, askotan historian gertatutakoak garai bateko izen hoiek galtzera garamatza, beste hizkuntza batzuk gaientzen baitira, eta hori gertatu da esaterako Donostiako hainbat txokoren izenekin. Alde zaharreko kale askok garai batean zuten izena galdu dute. Ez dira donostiar asko izango agian, Pico del Loro jatorriz Loreto pedela dakitenak. Askorentzat, alde zaharraren erdian dagoen plaza, Konstituzio plaza edo Konstia da. Beste nahietan, izan gaitezen norbera garena. Baina zein da bere jatorrizko izena? 1722an plaza hau eraiki zenean, plaza berria izena jarri zitzaion. Baina politikaren beroaldiak 1828an Kadizko Konstituzioaren omenez akaso plaza de la Constitución izena jartzera bultzatu zituen garaiko agintariak. Herritarren artean plaza berria erabiltzen jarraitu zen. Baina 1887an udal batzarraren erabaki baten ondorioz,
plazaren izena gazteleraz, Plaza de la Constitución izatera pasatzen. Euskaraz, Plaza Berria mantendu zen bitartean. Ondoren beste aldaketa bat ere izan zen. 1936an, frankistek Plaza del 18 de Julio jarri zioten, eta 1969an berriz ere Plaza de la Constitución izatera bueltatu zen. Ez da Donostian gertatzen den kontu bat soilik. Euskara azkenaldian pairatzen ari den oldarraldiak zerrenda oso luzea osatzen du. Baina gaurkoan guk kontu honi buruz sakonago hitz egin nahi dugu Dani Goñirekin. Egunon, Dani. Egunon, bai. Egunon, ongi etorri. Bai, eta galdera garrantzitsu bat, ostiraletan egiten diogu gure kafe utxatarteko kidei, baino guztioi galdetzeko moduko galdera da, beraz, galdera da, ea kafezalea zaren ala ez? Bai, bueno, izugarria ez ditut asko hartzen, baina bai, egunero goizean bai, eta bazkal ondoren ere, sortatzen bada beste bat. Oso ondo, beste bat kafezaleen zerrendara. Gure gonbidatuek orokorrean horixe esaten digute, askok, edo dosi txikietan, edo gehiagikerian, baino orokorrean gehienek kafea hartzen dute. Horregatik izena du bigarren kafea gure saioak. Bai. Bueno, eta esingo geha gainean sartzen, ez da? Galdera zerioagoak. Mila esker, etortzeagatik, hurbiltzeagatik. Ni pixka bat historia kontatu du, baina uste dutzuk askoz ere hobeto kontatu izango duzula. Konta iguzu pixka bat zer egiten ari zareten Plaza Berria. Berriz ere izan da dingure Donostiako plaza hau. Bueno, ni lehenengo argitzeko ni ez naiz historialaria, baina kontuaz azkenean ikasi egiten da, ezta? Inguruan badaude historialariak eta haiengandik ikasten da. Nik honea iristen naiz, Donostiarra naiz, euskalduna naiz, euskaltzalea eta euskeraz bizi nahi dut. Eta orduan konturatzen naiz zer gertatu dan herriotan, bizi izan dut, bai? Frankismo garaian eskolara eta junitzen, orduan gaztelaniaz dena, bizi izan dut, historia hori, mehan askotan gure memorian ezabatu egiten duten, moldatu egiten digute, ezta? Eta askotan, orain ikastoletaz hitz egiten duenean, badirudi, frankismo bukaeran hasitako zerbait dela. Eta ez. 1800 bukaeran, 1900 ja sortu ziren lehenengo ikastola. Zergatik, plaza horrek duen konstituzio horrek, debekatzen zuelako euskera erabiltzea, eskoletan eta barrez. Orduan, atzera egin behar da. Eta segurazki, atzerago ere, bai. Honek, eta lehen aipatu duzulako baskoten izanak galdu egiten dira, galdu ez dira galtzen. Galarazten dizkigute, batzutan galdu daiteke egia da denborarekin, baina gehienetan norbaitek beste zerbait jarri du edo, ordeztu duelako, zigortu duelako, eta hortik etortzen dira, ez? Galerak nolabait programatuak dira hizkuntzarena bezalaxe. Neri beti oso bitxia egiten zait adibidez Loretope lekuaren izenarena, zen nire inguruan ez dakit jende askok hori erabiliko lukeen oraindik. Loretope orain, irutxulo ekarri eta aldizkarean, da hor, Loretope bere saila edo artikulu badago, baina nik lehenengo aldia, nik piko loro esan dio, beti gometatik, eta lehenengo aldian Koldo Izagirreri entzun nion, aterazun liburuska bat, euskararen historia Donostian edo, eta han, ez da? Loretopea, Donostian Loretopia. Amaiera hori egiten zelako, Arkupia, Loretopia. Orduan, hasi zirenean, garai hartako turismoa eta madrildarrak eta etortzen, horrek etzien ezer esaten. Eta norbaitek, Madrileko prensa, orduko kazetariren batek edo, ez el Loreto, pues el Lorito, pues era Lorito, haitz piko bat, un piko, Lorito, y pía, pío, pues el pico del loro, ez? Eta orduan haiek esartzen dute, eta gero, ezabatu egiten da, ez? Eta hori, Koldo Izagirrek kontatzen zuen hori, pico del loro eta hor, piraten, el oro, ez genuen, pico del loro, pico del oro, eta urrea, bagian garai bateko piratek edo, orain ez jauregia den lurroietan edo, izkutatuko tezuten, ez, orduan, ez dala bakarrik, era asko hartu ditzake izenak, ez? Eta horrekin batera, gure izana juten da ezabatzen. Eta Plaza Berria, zer esan dezakegu plaza honen inguruan? Esan dezakeguna da, izenak
jasotzen dula, azkenan biltzen du, ez gara hortaz kontziente, baina herri honek jasandako zapalkuntza, ez? Eta niri, gaur netorrela, egun hauetan ikusi dut Bizkarsoro filma, ez da? Ezakit ikusi duzuen. Eta askotan badugu joera pentsatzeko, herri txiki bat, mendialdean, eta horrelako lekutan gertatu dala, ez? Baina Donostia Bizkarsoro handi bat izan da, ez? Bizkarsoro handi bat, eta Bizkarsoro filma azten da 1915-ean, ez, gerra eraman da, garai hortan eta eskolako, baina hori askoz denagotik. Hau da, Donostian debekatu zenean euskera erabiltza eskoletan, Moiano legea, eskola garaia edo eskola universalizatzen danean, 1857an da. Eta lege horrek, noski, debekatzen ditu euskera, katalana, galegoa, Filipinan edo Ameriketako beste dozein hizkuntza, ez da? Eta askatasuna dute, umeak zigortzeko, fisikoki, psikologikoki, ez debekatzeko beraien hizkuntza, eta hori da, espainolentzat askatasunaren konstituzioa, ez, askatasuna ekarri zin konstituzioa, ez. Baina, hortaz ez gera jabetzen, garai hartan Donostiarrak, 80% euskaldun elebakarra zen. 1820an eta aurretik, euskaldun elebakarra zen, beraz, konstituzioa etzekiten ez da zer zen. Baina, ez hartzen dute, debekatzen dute, prentsak jenteak ez du erabiltzen ez idatzia, orduan dena egiten da gaztelaniaz, espainolez esango dut, eta hor juten da, ezabatzen naiz eta herriak bere erabilena jarraitzen zuen. Seguriosoa den ere ez, askotan zuk lehen esan duzu, ematen duela frankismoarekin bakarrik ez, ezabatu zirela beste hizkuntza hauek, baina ze atzera ere zenbat dagoen, ez? Bai, nik zute lehenengo euskeraren aurkako lehenengo debeko idatzia jaso zen hori, Sanbarren liburuan ertzen da, Ueskan izan zen, Ueskako azokan. Ueskako azokan 1900 edo, atera zuten arau bat debekatuz, Pirinaldetik edo euskatik, euskera erabiltzea azokan, ez? Eta hortik aurrera, etengabekoa izan da. Gertatzen dago, gure memoria bizi izan duguna, beti izan da horrela, beti izan da nire bizitzan, ez, baina ez da ere, ez, eta orduan. Gainera azokak, ez? Azokak ere badirenean, ez? Hor hizkuntza, jario eta truke bat sortzen da. Eta euskarak ere bere txokoa izan du, adibidez Donostian askotan aipatzen da, ez? Beretxa inguru hortan garai batean, beste kutsu bat zeukan, deno badakigu, askoz ere, baserritarra bertara joaten zien produktuekin, hizkuntza bera ere askoz biziagoa zegoen, eta gaur egun dugun horrekin ere horrek, segurazki kalte egin dio hizkuntzari berari. Oraindik orain kontu honekin aritu geranean eta hainbat jende hola iritsi zigo hainbat testigantza eta unibertsitatean irakasle den batik esaten zuen bere gurasoek Hernanikoak eta Hernanitik orduan Donostira etortzen ziren bereien produktuak, ez, nekazal produktua saltzera eta haiek oraindik plaza berria erabiltzen zutela. Plaza horretan, Hernaniarrak izan da, ez? Plaza berriragoaz saltzea, ez da. Eta nola hasi zen sortzen mugimendu edo egitasmo hau pixka bat berriz ere bere izena, bere jatorrizko izen hori erabiltzen jarraitzekoa edo batzuentzat hastekoa? Uste demo, une desberdinak izango zitula. Ni lehenengo aldian zunuen hori, gaina korrika batean izan zen, Txiartegiri omenaldia egin zitzaion, eta egin zion omenaldia kioskoan, eta esatariak edo aurkezleak edo esan zuen, nun bai goizean, bezala 1000 ekitaldi daude, eta bazkariren bat edo zerbait izan zen Konstituzio plazan. Eta hori txerek gora esan zen, ez kontuz, esan duzuen Konstituzio plaza hori plaza berria da. Ja badira urteak, hori izan zen nik lehenengo aldia. Ben horren aurretik badakit, 1979an, hau da, horrengo Konstituzioan hartu ondoren da, izena aldatu berriro, Plaza del 18 Juliotik ofizialki aldatu zenean, egon zirela orduan, aurretik, 18 de julio jore aurretik plaza berria zuen izena, Plaza Konstituzion biak zituen, eta garaia zen, hori gogoratzeko, eta hori aprobetsatu zen, frankismoak ekarri duzuen galerarekin, memoria galerarekin, eta ohitura, euskaldunak ezin zuten plaza berria erabili, ezin zuten euskeraz egin. Iñaki ezin zen edo Miren deitu beren seme alaberi. Ignacio edo Maria edo esan behar zuten jendaurrean bezala isunak zituzten. Orduan plaza berria ezin esan. Eta 18 de julio ez esatarren, Franco ketzuen jarri 18 de julio, Donostian baziren frankistak, eta haiek jarri zioten 18 de julio. Baina frankistak ez zirenak edo kontrakoa, bazin badegu plaza berria esan, konsti,
Pitaran Sorenak esaten du, beritzet kusti esaten zutela, zotan da jendeak, bueno, nik egumetan, gero jakin nuen, baina Lakosti, ezagutzen nuen kosti bakarra Adanen kostila zen, ez da, saietxa. Eta pentsatzen nuen, lotura hori egin nuen, Lakosti zala, Lakostillaren laburdura, ez? Eta, bueno, 11 ditugu eta azken ordua ezagutu behar dugu Naiz Irratiko estudio zentraletatik eta bueltan jarraituko dugu Danirekin izket. Okerez banago, Oñatz Aizpuru prest da azken ordua elkarbanatzeko. Hori da, azken ordua elkarbanatzeko korrika batean etorri gara, baina iritsi gara. Bueno, kasu honetan, gaur gurean Peio Otxandiano Euskal Herria Bilduko, Arabizkia eta Gipuzkoako lehendakari gaia izan dugu, hainbat gai jorratu ditu, eta tartean biztan denez, Osakidetzaren egoeraz dakizuenez, berau iraultzeko programa eta puntu zehatz bat, dokumentu zehatz bat aurkeztu berri duelako Euskal Herria Bilduk, eta nolabait orain arteko politika guztien ispilua dela, gainbera, horren irudia dela, esan du Otxandianok. Momentu honetan daukagu egoera bat larria Osakidetzan, ez? Nik uste dut herritarrek hori pairatzen dutela, profesionalek denbora daramate esaten, egoera ja kasu batzutan jasangaitza dela, eta Osakidetzak behar du erregenerazio bat. Eta hori ez dago batetik bestera egingo den zerbait, badira neurri batzuk epe laburren hartu beharrekoak eta neurri egin inpaktuak ikusi behar dira, hainbat esparrutan, baina horrekin batera behar dira hainbat neurri estruktural egiturazkoak, hain zuzen nik uste dut Osakidetza behar duelako goiti berako eraldaketa bat, ez? Osakidetza berriro zuti jartzea izan behar da gure ambizio nazionalaren adierazpen handietako datozen urteetan. Gure ambizio nazional hori ikusi behar da osasun sistema bezalako zerbitzu publiko bat bermatzeko alegin hortan. Eta nik uste dut horretarako aukera badaukagula datozen urteetan. Bueno, hori da Peio Otxandiano gurean esandakoa beste, atozen informazio boletinetan zabalduko duguna, korrikarekin bat eginez une honetan, Salbion, Amurriotik atera berri Tubos Reunidoseko langileek, labeko ordezkariek daramate testigoa, gaur ere eguraldia lagun jende asko ikusten da, 2060 kilometroan dago, Araban, esan bezala, ondoren berriz ere Bizkaira egingo du jauzi, Bizkaian jarraituko duelako gaur egun osoan zehar, eta gauerditik aurrera behin Urkiola pasata eta Otxandiotik, Debagoienera sartuko da, eta bihar egun osoan zehar, Gipuzkoan ariko da korrika. Bueno, eta goi hori aipamen bat amaitzeko, Aitamari itsasontzia esan genizuen behin erreskatea eginda Euskal Herrirako bidean zela, gaur Bilboko portura iristea espero da Bilboko Itsas Museumaren parean jarriko dute Aitamari, bertan bisitak egiteko aukera izango da, eta nolabait probestuko dute Euskal Herrira etxera itzultze hori, sentsibilizazioan aurrera jarraitzeko ondoren Bilbotik, Pasaiara, Itsas Festivalera etorriko da, Itsas Salamentu Humanitarioko gobernuzkoanpoko erakunde ordezkariak izango diraan, mai inguruak eta bestelakoak dituzte prest, Pasaiara ere joaten direnako. Hauxe beraz, kontatzeko genuena, gero arte. Eskerrik asko Oñatz segi, baina oraingoan lasai batean eta ez korrika mesedez, erorikoen Twitterreko ari horretan jarri behar zaitugun zu ere. Guk aurrera egin behar dugu, esan bezala, Daniri galdera gehiago egiten. Beso gozotan galtzen naiz ta Eta gaiarekin ari ginen ez aproposa iruditu zait Silvio Rodríguez euskaraz kantuan jartzea. Aipatu diguzu Dani, ez da zuk noiz entzun zenuen akaso, ez, lehen aldiz Plaza Berriaren kontuarena, 2022an 300 urte bete ziren, okerrespanago, eta pixka bat hor urte hortan ere ekitaldi ezberdinak, eta pixka bat, bultzada bat emana izan zitzaion honi, ez da? Esango nuke lehenago, hau da, hor izan da 300 urte, aurretik 2023an izan ziren 200 urte zuntxiketarena, eta hor egin ziren ekitaldi asko. Eta hor sortu zen Hiria Sutan elkartea, eta horrek 200 plazaren 200 urte horietan, horri helduta egin zuen eskaera hori
Eta gainera, ikusten ari naiz, plaka batzuk Bai. ere jarri zituzten, plaza berria, 1722, 2010, ezta? Eta orduan uzet, Izagirre zela alkate, eta Blonkendore zutela, eta nik hor ja ezagutu nun, bai, gehiago, eta hor, baina oraindik etzen edatu. Baina hor gelditu da, enbatengan, nola liteke, justu hori ez, bizkarso hori, gu ezabatu gaituen konstituzio hori esatea. Garbi denean, eta aldi berean, plaza berri hori eraiki zenetik, eta garaio horretan, antzeko plazak eraiki ziren leku askotan, ez da? Bilbokoak oraindik plaza berria du izena, eta Euskaltzaindia dago bertan gainera, ez? Konstituzio horren baitan Euskaltzaindirik etzen existituko. Orduan ezingo luke egon konstituzio plazan Euskaltzaindia, ez? Baina Bilbon badago, Bilbon frankismoak beste ez, plaza zirkularrari ari jarri zion plaza Espainia. Gasteizen ere, garaitxu hortakoa da plaza berria, erabiltzen dena. ETBek berak urte hasierako jaia hor egiten du, plaza berrian, eta horra iragartzen du, baina ofizialki plaza Espainia da, frankismoan jarria. Hor bat gertatzen da, eta gure aldetik eta alde bezala ikusten du, zergatik hainbat prensa komunikabidek eta, erabiltzen dute Gasteizen, ofizialki plaza Espainia, eta Donostian ez, hor badago, eutsi nahi bat alde batetik, horrekin, memoria horrekin izana ere badatorrelako, ez da izen kontu bat. Agian beste izen bat jarriko lukete, baina kendu behar den, ordeztu beharko genuken hori ez dute ikutu nahi, ez da? Eta orduan, bueltatuz horri ja, 200 urte izan ziren orduan, zuntxiketaren eta genozidio horren gazazari gerala, genozidio bat izan zen, Donostian 7.000 biztan lezituen, eta 700 hil ziren, eta gero ondorioz urrengo urtean gaixotasunak eta 1.000, hau da, 7 bat. Ez? Baina, guri kontatzen zuten, zu hartuzun irian, ez da, zu atximista jo edo orain, orain besteko jatetxe egongo, ez da orain dauden bezala, baina zu hartu du batek eta egurrezko etxeak dira, eta dena, ez. Hori izkutatu zen, orain ez dela asko arte. Orduan, historia oso badago, ez, Donostia iria. Eta orduan, begiratzen konturatu ginen, taldetxo bat, plaza inauguratu, 1722an inauguratu zela. Orduan, udan konturatu ginen, 2022 aurten egiten ditu 300 urte, aitzaki bada, ateratzeko, soinu gehiago emateko, edo ateratzeko berriro. Eta horra ginen, eta azaroan 19 egin genuen aurkezpen bat plaza berriak, 300 urte, harin, bere arrakasta izan zuen, eta handik aurrera, ikusi genuen, garbi da instituzio aldetik, aldaketa horiek beti, kasu honetan, instituzioek aldatu zutenez, ez dutela interesik. Herriaren erabileren arabera etorriko da, ez? Orduan, gazen azapia, erabileran aurrera egiten du. Eta, hori izan zen 22an, eta 23ko ekainean, manifestu bat edo adierazpen bat atera genuen, Donostia raskok, kultura jende asko sinatua, ikusten da, jendeak baduela gogoa, eta adierazpen hori atera genuen, plazari, esan ez, guk, jada, sinatzen genuen guztiok, plaza horrela erabiliko genuela, izen hori, eta deia egiten, bai jendeari, norbanakoei, bai elkarteei, eta instituzioi ere, izena aldatzeko. Eta ikusi duguna da, tarte honetan, erabilera ari dela bere bidea egiten. Hainbat sektoretan partezarreko auzo elkarteak, partezarrean bizi edo uste duela, horrela erabiltzen du. Bere komunikazio guztietan, horrela ateratzen du. Orain korrika dagola, korrika batzordeak, baita ere, kresalak, elkartek erabaki dute, horrela erabiltzea, ez da? Eta inguru baten, eta jende ikusten da, konstin, plaza berrian, ez? Ari da. Ezin dugu hortan bakarrik utzi, gero eman beharko ditugu, pentsatu beharko dugu horrengo pausa, lehenengo hori izan sozializatzea izenarena, ez? Gero,
beste urratsa emateko. Eman alizateko. Beraz, ikusten da pixka bat mugimendu hori edo jende ari dela harrera onarekin edo egiten. Neri noizbait gertatu zaite, Plaza Berria esan duzen aldaketa hori, bai, egia oso barneratua dagoenean zerbait, prozesuak ez, pixkat poliki joaten direla batzuetan. Nik beti ezagutu dut horrela, baina alako batean, agian ariketa bat proposatu duzu buruari, egunero 3 minutu, ez da? Enun ospatu neno egin ere lehenko parranda hundi hori 16 urteekin, Santo Tomasetan, Plaza Berria, nun dago 15 taberna, Plaza Berria, nun egiten diran, ez dakizer, Plaza Berrian, hori, behin 20 aldiz erabilita, baina sartzen da, eta, alako batean despiste bat duzu, ez da zer egertatzen, ez? Baina, egia da, hainbat jenderen artean, aldatu dela. Eta zuk hori, uste duzu horrela joango dela aurrerantzean, eta gero horrek agian erakundeen aldetik ere aldaketa bat ekar dezake, egia da, denbora beharko dela kaso, baina... Ez dakitzen bat, guk esan genuen, horren hartzen duen martxaren arabera, gero ja, adierazpen bat egin bagenun, bagian eskaera formal bat egin dezakegu, ez dugu erabaki, ez delako, elkartekin eta Donostiko eragileekin egin beharren zerbait. Egia da, eragileak, hizkuntzaldeko eragileak, bagera, euskaltegiek, auzo elkartek eta adierazi dutela, ez da, eta elkarte askok ere bai, eta norbanakoak, momentuz hor utzi genuen. Bestela, gaia, dena da politika, ez da, baina politizatzen denean alderdikeri kontutan sartzen geanean, orduan atzera egiten da, orduan, eta gure urretxetako bat zan, komunikabideetan lortzea. Horrek izugarrizko salto emango lukelako, agendak usten badu erabiltzen dela, irutxuloko hitzak horrela erabiltzen du. 22 egin genunetik lehenengo aurkezpenura horrela erabiltzen du. Eta horrek ekarri du zabaltza, baina Donosti mailakoa eta badaki euskaldunen artean. Zergatik garak, naizek, berriak, ez dute erabiltzen, eta Gasteizen erabiltzen da. Baskotan tradizioz, ohituraz, bordegu sartuta, eta eskatu izan diogu, eta elkarrizketa hau ere eskatu genuen naiz irratian, da bezalekutan, horretarako ere bazan, ez? Gogo eta hori egin behar dela. Agian Donostiaraz bazera ez duzu hain horrela bizi, eta, baina du garrantzia zentzu horretan, ez da? Gure memoria da, eta ez da edozein izen. Niri oso bitxia egin zait, eta ez duen ezagutzen Gasteizko kasuarena, ez? Plaza de España izan, baina erabiltzea Plaza Berria baita komunikabidetan ere ez, eta zergatik Donostiaren kasuan ez den egiten, ez? Hor esaten zenuen hori. Hor bada... Gertatzen da Gasteizen egia da, Plaza Nueva, Gasteizen hizkuntza eta biak erabiltzen ziren, eta... Orduan, naiz eta frankismo garaian, Gasteizen ordurako erdaldunduago zegon. Euskerazkoa, baina gaztelaniazkoa erabiltzen zen, eta frankista ez zirenak, utzi zioten horri. Ez horren beste agian Plaza Berriari, baina bai Plaza Nuevari. Orduan gero Plaza Nueva deno da, berria dela, ez da. Eta orduan herrian, eutxi dio, Donostian ezabatu zen, hau da, ni familia bizkat ikastolen sortzailea, eta horrela izan da, eta gurasoi eta galdetzen da, ezabatuta zuten memoriatik ez zuten. Orduan, horrelako debeku baten ondoren, berria desagertu zen, eta kosti izan erresistentzia izen bat. 18 de julio ez ezaren, o Plaza del Generalísimo balitzez. Horrez genuke onartuko, eta onartzen dugu, arek ekarritakoa, frankismoak ekarritako horatera genuen horritxo bat, horrek zer ekarri zuen, ez da? Zenbat jendek ies egin behar izan zuen Donostiatik frankismo garaian, espetxeratua, fusilatuak, euskera guztiz debekatua, izena, lanpostua galtzea, ez? Errepresio hori eta eskoletan desagertu. Ni mundeizen ikasi nun, lehenengo protoikastoloetan handereño batekin, baina gero batxillarra eta geroa hainbat jende ezagutu dut, 7 urtetan, hitz bat ez zutenak, ez genekinak euskaldunak ziren, aparte zarrekoak, igarakoak, trenez etortzen ziren Hernanitik, Urnietatik jendeare, atotxara, ez? Eta trenean, antxe izkutatzen zen euskera, eta euskalduna zen jendea, ez gergin batzuk bai, baina familian bizi genuenako, nik nire anaiakin euskarita genuen, baina oso gutxi ginen, eta askoz, biagnekienak askoz gehiago ginen, ez da? Hori guztia frankismoa, baina gauza bera, izan zen aurretik, ez? Eta horiek guztiak konstituzio, eta konstituzio horrek frantziakoari kopiatua zen, ez da? Frantziako iraultza, dena ona, ez, herriekiko, ez, goze duzarekarri duen. Orduan,
joan zait pixataria, baina esango nuke, badala ez garaia, ez berreskuratzeko eta hori edatzeko. Eta jendeak jakiten duenean, egiten du, ai ama, ez? Ze kosti, bueno, la loli edo kotxi edo, eta gizela zela da, ez dakigu zerrari garen esaten, ez? Bai. Beraz aurrera begira, zer eskatuko zenuke edo, zer esan nahiko zenuke hemen irratian zure hautsarekin? Behin historiaz, errealitateaz eta jabetuta, plaza berriari leku egin behar digula. Eta plaza berria ez da bakarrik espazioa. Plaza da jendartea, ez da, bertso plaza da jendartea, jendaren arteko harremanak. Eta gaur egungo plaza ez da lehengoa, jende aldatu da, orduan nahi duguna da, plaza euskalduna, plaza harrera plaza bat, jendearekiko, berdin zalea, ez? Eta hori da, eta orduan plaza berri bat, ez oraingoa, ez konstituzio zahar horretan dagoen plaza hori. Orduan, hortaz jabetuta, ariketatxoa egin eta aldatzea. Eta komunikabidei bai, ez? Badakigu batzuk ez dutela nahiko. Hori da, bizkar soro araudioin alde daudelako. Bai, hizkuntza, herria, kultura bat, desagertzaren alde daudelako. Baina alde bat zaude, berreskuratzearen alde bat zaude, erabili. Bitzak, gogoeta hori egin dezaten. Eta erabiltzen hasi. Horrek izugarri biderkatuko duelako erabilera, ez? Kaleko erabilera hori gaur egun dena, gaur parte zarrean batzoaz, eta edozen, oraintxe korrika dela eta egitarau ateratzen dutenean, plaza berritik abiatzen dira kantu jirakoak, plaza berrian dagoetak izerrekitaldia, ez? Zean, Euskararen egunerako, auzoko batzordak egin zuen, eta hainbat gauza, noski plazan egiten dira, zineman aldi bat, barkupean, eta plaza berrian. Eta gero zer udalak parte hartzen duenez, eta horriak ateratzen ditunez, esku horri aterazun, eta plaza berria agertzen zen guzitan, plaza konstituzion jarrita. Konstituzio plaza. Orduan, horriak ez ziren banatu. PDF-an zuzenketatxoak egin eta banatu zituzten jende artean, online, modu digitalean, plaza berria jarrita. Bortxe dago, ez da? Erabiltzea. Aldarrikapen hori egingo dugu, eta nik nire hausnarketatxoa ingo dut, eta saiatuko naiz beti, eta eskapatzen den horietan ere, ingo dugu. Eskerrik asko gurera etortzeagatik, Dani, beste batean bigarren kafe bat hartuko dugu, bigarren kafe izena ditu saio honek, eta... Eta hirugarren bat. Egiteko prest dagota, ja lotxak galdu nituen, batzutan zentzuzko gauzak esango ditut bestetan ez, baina... Interesgarriak ziur. Orduan, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena hartuko ditugu, baina orain aurrera jarraitu behar dugu, urrengo gonbidatua zai bai daukagu. Disko baten azala kentzen pasatzen ditugu 10 minutu. Gero, mamia dastatzeko tarte zabalagoa hartzen dugulako musikaria saioan. Astelenetik ostiralera 10etako solasaldiaren ostean hasi eta eguerdia bitarte naiz irratian. Gelditu makinak. Korrontearen aurka joateak energia asko eskatzen du. Pentsa, marea bizixiagoetan geldirik mantentzea bera zaixamarra suertatzen bada. Gizakiaren ezaugarria da ordea, ingurua bere probetxurako baliatzea, eta nola ez, korronteak indarra badu egongo da moduren bat energia hori transformatzeko. Gelditu makinak barku egin eta itsasora goaz. Alain Ulazia EHUko irakasle eta eolo ikerketa taldeko kidearekin itsas energiak aztertuko ditugu eta kontatuko digu ikerketak zertan diren, teknologiaren nondik norakoak eta baita euskal kostaldeko zenbait adibideren berri eman ere.
Bestalde badaude itsaso artifizialak, Aizarna Zabalgo olatu ez gain, esan nahi baita. Karretera izan daiteke bat, maiztasun jakinik gabe igarotzen dira batzuetan. But don't be unkind. It don't mean I'm blind. Perhaps there's a thing or two I think of lying in bed. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. But there it is. Keith Emerson ekarri nahi izan dugu gaur gramofonora. 1954ko azaroaren 2an jaio zen Erresuma Batuan eta Emerson Lake and Palmer taldeko teklatu eta abeslari gisa egindako lanagatik da ezaguna. 77an egintzun debuta The Nice taldearekin eta 70an Emerson Lake and Palmer supertaldea sortu zuen. Rock sinfonikoaren erakusle nagusiak izan zirenak. Taldea 78an banandu zen, 82an bueltatu, azkenik 88an berriro ere desegiteko. Mino joan etorriak gora bera Emersonek taldearekin ondare musikal ikaragarria utzi zuen. Tragikoki, bere eskuineko eskuko nerbio bateko gaitz baten ondorioz depresio sakonean sartu zen, bibeatz ezin mugitzea eragintziona, eta nonbait ezin izan zion egoerari aurre egin, eta bere buruaz bertze egintzun 2016ko martxoaren 10ean buruan tiro bat emanda Keith Emersonek. From the beginning. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. I was lying in my bed last night, staring at a ceiling full of stars. Inigo Elosegi, Donostia, aktorea. Erizaintza ikasi eta urtebetera, Osakidetzan lanean ari zela ezagutu zuen antzerkia lagun batekin batera. Donostiako Lugaritz kulturetxean eskainitako eskoletan parte hartzen hasi baitzen. Bertan 3 urte eman ondoren, Zurriola antzerki eskola ezagutu eta bertan darama ordutik. Ubu errege, Ilargian, Desira eta orain eskuartean Jerma lana prestatzen ari dira. Azken hau, Gerardo Markuletak itzulia. I tell you I love you, and I always will. And I know. 2018an, Kalegorrian obra laburra estreinatu zuen Pabellosen, Ainhoa Etxebarriak zuzendu eta idatzia, eta Jos Ortiz de Zaratarekin batera. Agian bertako esperientzia politaren oroitzapenak lagunduta, 2022an Zurriola antzerki taldeko kide Iñaki Ziz eta Eneritz Sánchezekin batera, gaizki lana estreinatu zuten bertan, eta baita publikoaren saria irabazi ere. Ondoren, 13 konpainia sortzea erabaki zuten, eta Duze Dobre lana ere, bertan, Pabellon 6en estreinatu zuten. Kriseiu saria irabazi zuten, euskarazko obra honenarena. Gaizki lana, harremanei buruzkoa da. 2 izatetik, 3 izatera pasatzearen bidaia, eta baita ondorioak ere. Duze Dobren berriz, haurdunaldi subrogatuaren gaia taularatuko dute. Bikote batek, Ukrainiako emakume batengana joko baitu guraso izateko. Honek, bikotearengan sortzen dituen zalantza, beldur eta kontraesanak erakutsiko dizkigu. Bi lanen zuzendari Jose Rafatxado izan da, eta oso eszeneratze berezia izan dute bi lanek. Biak obra laburrak izan da, eta honek programatzeko zailtasunak dituela ikusita, formato berri bat sortu dute. Duze
gaizki. Donostian, bilanak ikusteko aukera izan dugu dagoeneko, baina aste santuan berriz ere izango dira bertan, Victoria Eugenia klubean, duze gaizki eskainiz. Martxoaren 28 eta 29 izango da arratsaleko 7:30. Egun horietan plan asko izango ditzake jendeak, baina hemen jai egunetarako beste proposamen interesgarria luzatzen dizuegu. Eta horri buruz hitz egitera ekarri dugu protagonistetako bat. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Inigo Elosegi. Egunon, Inigo, zer moduz gara? Kaixo, egunon, plazerra, hemen egotea. Gerturatu beldurri gabe mikrofonora, eta lehenengo galdera, kafe hutsa izena dut arte honek, bigarren kafea saio honek, beraz galdera egin behar dizugu. Kafea gustoko duzu ala ez? Bai, oantxe bertan hartu dut bat hor plazan, asko gustatzen zaitea esan. Eguzkitan terrazan hartu duzu? Bai. Jai, inbidia, eta hemen zulan sartuta, Juri. Jazta, haserretu naiz. Oian egin zu galderak, jazta, pikatu naiz. Eta bazoaz, plazara? Ez, gero, 12. Oso ondo. Bueno, bainigo, hasiko naiz ni galderekin. Aipatu dut erizaintza ikasi zenuela, eta amaitu eta urtebetera hasi omen zinen antzerkiarekin. Ez dakit nola izan zenuen lehen kontaktua garai hortan, askotan hemen gonbidatua txikitan eta abrasten dira, zuk esan zenean, berandu hasitakoa. Bai, egia da, beti gustatu izan zaitela antzerkia, hola txikitan ikuste genitunean, hola ikastolan eta ikastolan antzezlan desberdina eta hola pioa gustatzen zitzaidan, baina egia da ikastola bukatu ondoren, erdi tokatze zala ikasketa jarraitzea eta erizaintza ikasi nuen, eta gero erizaintza bukatu, lanean hasi eta antzerkian apuntatu nintzen. 3 urte zaritu zinen Lugaritzen eskaintzen ziren eskola hoiek hartzen. Zer erakarri zintuen, ze badirudi, zerbait aurkitu zenuela, ez gustuko zenuen zerbait bertan? Bai, nik 13 konpainiako kide den Eneri Sánchez ezagutu nuen unibertsitatean, eta berarekin beti, niri antzerkia pioa gustatzen zait, berak ere berdina esatezun, zergatik ez gara apuntatzen, ja bukatu egu karrera, ez? Eta apuntatuko gara Lugaritzen, eta biak apuntatu ginean bertan, eta egia esan, esperientzia izugarria izan zala, eta engantxatu gintuen. Eta hortikan aurrera, 3 urte egon ginen Lugaritzen, taldekide desberdinekin, pixkat antzerkiaren teoria edo, teoria praktika hori lantzen. Eta gero, ja 3 urte pasata, Zurriela antzerki eskolaren berri jakin genuen, eta lortu nuen Joxerra fatxadoren telefonoa, eta berekin hitz egin nuen, eta baietz, venga, animatu, gaina ibilitako azate, eta horrela, Joxerrakin gelditu nintzen, kafe bat hartzeko, eta beha bultzatu ninduen, venga, apuntatu, eta venga, hasi ja, etorri aste artea, eta venga. Eta hasiera batean ni sartu nintzen, bertan Iñaki ja bertan zegoen, eta gero eneritzi esan nion, oso ondo, egia esan talde bikaina da, Joxerra ere super jatorra da, animatu zure bai, eta gero bera, ezagit, 2 astetara edo animatu zen. Eta zer topatu duzue bertan? Ze urteak badira, bertan zaudetela, zer eskaini dizue talde honek? Taldean ere aldaketak egon dira, kideen artean, hori egia da? Egia da gu hasieran sartu ginean talde osatu bat zala, eta aktore oso onak zeuden, eta neriz eta bio sartu ginean URG obran, eta ginean pixkat, baina, sartu ginean, lekua intziguten, eta oso gustora egon ginean, lehengo talde horrekin, eta, gero taldekideak batzuk guztea erabaki zuten, motibo desberdinengatik. Bai, bizitzan aldaketak. Bai, eta gero taldekide berriak ere gehitu dira. Eta egia esan, daukagun taldea oso majoa da, oraintxe bertan 6 gera, eta taldeak bultzatzen gaitu, egia esan oso gustora gaude, Joxerra ere artista bada, berarekin oso gustora gaude, egia da urten jubilatzen dela, zakigu urren urtean zingo egun, baina bai, oso gustora, egia esan Zurriela antzerki eskolan, gainera antzerkia euskera ziteko dagon, Donostin dagon, ezagita aukera bakarra ez balin bada, aukera hoberena bada, nik uste, bai, oso gustora. Klauna landu duzue asko Joxerrarekin, ez da? Bai, lehengo obra, URG obra izan zen lehengo aldiz euskera zitezan lehengo aldia, URG, eta Joxerrak bideratu zuen klaunetik. Orduan egon ginean, 6 hilabete edo klauna lantzen, eta egia esan, klauna da beste esperientzia bat. Nik uste klaunetik asko ikasi dezakela aktore batek eta inin bar dela. Ez?
Zuk zer ikasi duzula, esango zenuke klaunetik, nik uste dut ere magia baduela, denentzat agian ez, baina askorentzat. Da, desinibizio totala, ez? Inozentzia totala. Orduan nik uste hortikan beti hori ja behin deskubrituta gero da kapak jartzea bezala, ez? Eta, bai, nik uste mundu guztia pasa beharko litzatekela esperientzia hortatik. Nik asko gozatu nun, eta noiz behinka ere, askotan obra bat, oain aurten Jerma egiten ari gera, eta aurretik ere egin ditugu klaun saio batzuk. Bueno, nik uste hortikan ere, Joserra bera klauna da, zurekin batera, Eta nik uste hortikan gauza asko bideratu daitezkela. Jerma aipatu duzu, Lorcaren Jerma hori euskaratu egin duzue, oso bestelako obra bat, sakona, nola daramatzue lanketa hau? Gogorra, egia da, testu asko da, ez? 6 aktore gera, eta orduan, asteartero, elkartzen gera, eta asko ikasi behar da, eta gero, gehien bat, eneritzek dauka Jermaren papera, eta egia da, berarentzat, nik uste, esportua da, azkenean Jerma, ezakitan dana ikusi ez duen, irakurri ez duen, baina Jerma azkenean, Jerma dago denbora guztian. Ez du deskantzatzen. Orduan, karo, besteok, daude pixkat... Arnazgune hori badaude. Arnazgune hori badazkagu. Baina beranentzat egia merita handia dula, eta, ari gera zaintzen, eta, ari da pixkanaka, baina egia da, meritu dauka, eta, atako dugu. Hori seguru. Knock, knock, knocking on heaven's door. Knock, knock, knocking on heaven's door. Aipatu duzuen eritz, behin baino gehiagotan, eta berarekin batera eta Iñaki Zizekin batera 13 konpainia duzue. Nola erabaki zenuten adibidez, ez? Zurrola Antzerki Eskolan 3ak elkarrekin zeundeten beste kide batzuekin batera eta gaizki lanarekin hasi zineten. Orduan oraindik konpainia uste dut zinetela. Nola etorri zen gaizki lan honen historia? Ni ezagik 2 urte, 3 urte lehenago Pabellon 6en egon izan jaialdia ezagutu nun Kale Gorrian antzeslanarekin, eta hauei komentatu nien, jaialdi hori ondo dago, zergatikan ez gera, 3ak azkenan laguna gara ere, bai, ez? Eta elkartu ginen, eta ondo dago, ez dakit, idazten dugu zerbait, eta hartzen gaituzten, ez? Guk azkenan aurkezten duzu lan bat, eta gero gidoi bat, eta beraik erabakitzen dute hartu, ez? Eta Iñaki, ideia badaukat, Iñaki oso artista idazteko, oso da, eta ideia badaukat, eta elkartu ginen, eta Iñaki gidoi hori ekarri zigun, mai gainera, eta irakurri genuen, eta iruditu zitzaigun oso ona, eta bai aurkeztu behar dugu. Orduan aurkeztu genuen, eta hartu gintuzten, jaialdian. Eta orduan Joserrarekin hitz egin genuen, Joserra zuzendari bat behar dugu, eta Joserraren gidaritzapean, nik uste antzeslan oso polit bat atera zala, oso originala, eta bertan tablaratu genuen, eta gero sortez irazi genuen publikoaren saria, ez? Azkenan sari garrantzitsuena, niretzako behintzat bai, ez? Azkenan harrera ona izan genuen, eta gozada bat, egia esan. Orduan, hori. Eta ondoren egin duzue konpainia, eta ondoren beste lan bat ere egin zenuten, eta bertan estrenatu zenuten, eta beste sari bat ere, kasu hontan, Kriseiu saria, Euskal Antzeslan onenarena, kasu hontan Duze Dobre. Honetan ere Iñaki izan zen, pixkat historia, hemen izan genuen, garai batean berarekin aritu ginen, bera idazte prozesu hauei buruz eta hizketan, eta beste gai bat, guztiz ez, bestelakoa, harremanen inguruan ere bai, baina... Azkenean gaizki mugitu genuen, antzeslan labur bezala, eta urrengo urtean, berriz horrekin, ez? Berriro jaialdian, deialdia ikusi genunean, Iñakik ere ideia bat zeukan buruan, eta ere berdina, berak idatzi zundana, guk irakurri genuen, eta horrekin aurrera. Eta berriro hartu gintuzten,
eta aurreko urtean irabazi genuen euskarazko Antzeldan hoberenaren saria, Kriseiu saria, eta oso pozik egia esan. Joxe Rafatxadok ere zuzendu zuen lana, eta gustora, eta duze dobre ere mugitu dugu, baina egia da ikusi dugula agian antzezlan laburrak mugitzeko igual zailtasuna dagola, ez? Orduan orain biak egia da duze dobrek ez daukala zer ikusia, ez? Gai inguruan gaizkirekin, baino bai dauka lotura bat beren artean. Orduan aprobetxatu genuen hori bien arteko kohesio bat lantzeko, eta bi antzezlanak bata bestaren atzetik, osea, antzezlan bat da, Antzezlan bat da, ordu betekoa, eta horrela orain Vitoria Eugeniara horrekin goaz. Orduan animatu egin behar dugu jendea lan hauek ikustera joan dadin. Gainera, Victoria Eugenia kluba lekua bera oso goxua da, eta nik uste dut lan hauek ikusteko oso aproposa dela. Bai, niri tokia pioa gustatzen zait, egia da gure antzezlana ere bai, nik uste ez, taula horrek laguntzen dula, ez? Antzezlan hau ikusten, hobeto ikusten, eta bai, esan bai. Bideotxoa jarriko dugu Goiuri. Teknologiak erantzuten balin badigu bai. Ados. Baina ez badazu jarraitu galderak egiten. Bai, ikusi zaitut hor tekleatzen eta eta orain isilingo naiz jartzeko. Ez, jarraituko dugu. Aipatzen ari ginen, bi lan hauetan, esango nuke gaizkin, pertsonaia bakarra antzezten du bakoitzak, ezta? Bai. Harremanen ingurukoa da, bikote harreman bat, bi bihurtzen diren harreman bat, eta duze dobren berriz pertsonaia ezberdinak dituzue bakoitzak, ezta? Bai, ni daukat nire pertsonaia. Hori da, eta besteak dira aldatzen joaten direnak ezberdinak. Hori da. Ni naiz aktore famatu bat. Eta, ez dut spoilerik egingo, baina egia da nire inguruan mugitzen dela antzezlan guztia, orduan. Ni naiz aktore hori, eta beste eneritzek eta bai Iñaki dauzkate paper desberdinak. Zuk nola prestatu zenuen pertsonaia hori? Edo zuzendaritzatik izan da pixka bat bideratu zai, horre, zerbait entzuten da, ezta? Gonbidatuak ez dira horrela beratzen. Ni bano, agur. Ezagutzen zaitut, urduri zaude? Ez? Ke kagao. Ez, niri izatzen? Galdera bat, baina zer nahi zuten? Prime timean, amatasunaren etikaren inguruan ez da bai da sortu? Ni nire filma sustatzera joan naiz, ez epaitua izatera. Apeantzokia, Bilbo gauderako. Beste giren batera aktuatzen dugunean, beste dantzareko daukeratu. Inigo jauna, zoriona, trending topic! Mundu guztian ez dut azizketan Twitterren? Parabampam, parabampam, pam, pam, parabaram, parabampam. Ordutegi horretan lanean gaude, baina ez dago beste ordutegi bat, edo agian online egiteko aukera? Online? Ez da sektore publikoa da! Nik uste horrek gonbidatzen dula ja ikustera, ez da? Bai. Bardun hor luzatuko dugu. Gonbidapena esaten ari ginen pixka bat pertsonaiai buruz galdetu izut, ez da? Nola prestatu zenuen zuk pertsonaia hau adibidez, edo baita gaizkikoa ere? Guk antzezlanak hasi aurretik, lantzen hasi aurretik, beti lantzen ditugu pertsonaiak, uste mundu guztiak egiten dula hola, ez? Eta bai, pixka bilatzen, ez? Joxerrarekin, nola izango zen aktore hori, ez? Orduan, bueltak ematen, gauza desberdinak probatzen, eta hola landu genuen, eta horrela gelditu da. Hartu duzu akaso aktoreren bat hori irudikatzeko esan nahi dut, aktore bat zaren ez bertan ere ez, gustatuko litzake ez dakit nor edo lakoren bat, ez? Ez. Ez dakit, ez, pentsatu dut, akaso izan zitekela horrelako zerbait. Ikusten da bilanetan, ez da, bat arropak ere oso garrantzia handia duela seguraski, ez, batean txuri zaudete, bestean ikusiko du jendeak nola zoazten, bideoan ikusi dutenek ikusi dute, horrek edo hori garrantzitsua izan da, noren erabakia izan da, denona, pixka bat zuzendariarena.
pixka bat edo osorik zuzendariarena. Bai, gaizkin genunan berak ikustezun nola denak kolore berdinez jun behar ginala, eta berak erabakizun txuriz jutarena. Eta bueno, polita gelditzen da bisualki. Eta gero duze obren, berdina, berak ikustezun ere iruro jumar ginala berdin jantzita, kolore berdinarekin, eta berak esan zuen laranja, laranja. Eta erabaki genuen. Baina polita gelditzen da bisualki. Bai, egia esan, bai, eta bideoan ikusten duzunean ere oso polita da. Eta ondo gelditzen da, biak elkartzean ere olako zerbaitek ematen dio edo uniformitasun bat, edo antzezlan osotasun bat ezela seguraski. Bai, niri bisualki nola gelditzen den asko gusta, ez zaite egia zen. Bai. Ez dakit gero eta gehiago gertatzen oten den antzerki gazteek egiten duten antzerkian pixkanaka konpainiak sortzen joatea. Zuek nola ikusten duzu egoera? Esan duzu adibidez antzerki motzak edo laburrak mugitzea ez dela arraza, agian ez daude jaialdi asko edo pixka nola ikusten duzu egoera momentu honetan? Bai, egia da guk bi obra hauek mugitu ditugu. Zuk esan dezun bezala, igual antzerki laburren jaialdietan, edo agian 3 antzerki laburren maratoi batzutan, hiru antzerki labur bata bestan atzetik, baina egia da, nik uste ez dagoela oferta askorik. Orduan, ordu beteko lan badezunan, gehiago mugitzen dezula. Egia da niri antzerki laburrak ere asko gustatzen zaizkitela, ez? Esaten zuten, antzerki txikia, antzerlan bat ez da txikia, ez? Antzerki labur bat handia izan daiteke, ez da, 20 minututan gauza asko kontatu eta ondo kontatu, ez? Askotan zailagoa da, ez? Sintetizatzea eta denbora labur hortan esan nahi dezun guztia azaltzea. Nik uste 20 minututan hola mezu bat, ez, igortzea eta jendea iristea eta zaila da, eta egin daitezke lan oso txukunak. Egia ematen du egun 2 ordutako antzeslan bat inbar dala, ez? Lehen esan dugu ez, pelikulen luzerari buruz. Neri 2 ordukoak batzuetan luze egiten zaizkit, eh? Pelikulen inberdina garatzen da, film laburren gutxi espena. Nahi, horregatik. Nik uste bi lan hauek oso ona dira. Gidoi aldetik niri pila guztaz daizkit, ez dakit. Saltza etorri nahi, baina egia esan asko gustatu zaizkit, egia gai freskoak dirala, gaztentzako zuzenduak, jende helduari eren, harrera hona eukidu, baina esaten dut freskotasuna daukala, ez? Eta, egia esan... Pozik zaudete egindako lanarekin. Eta aurrera begira, pentsatzen dut duze gaizkiren formatuarekin ere, saiatuko zaretela kaso mugitzen, edo eta beste proiekturen bat ere baduzu eskuartean, edo gian ezin da zer esan, Eta lasai. Ez, oraingoz bi antzeslan hauen, labur hauek batu ditugun, eta nik uste emaitza politateran, ea aukera egun pixkat mugitzeko, eta... Mendikan programatzaile guztiei... Deia mezua. Ez, baina, aukera egon, eta nik uste oraingoz, nik uste hortan finkatu argeala, ez? Eta aparte hierma daukagu, eta hierma bastante lan, eta gura uste emango izkigu, ekainan estrenatuko eguna, orduan, oraingoz, nik uste honekin bastante lan degula. Bai. Martxoaren 28 eta 29an, ostegun eta ostiral saltuak dira, ezta? Arratsaldeko 7:00 terdietan Victoria Eugenia klubean. Pentsatzen du sarrera batzuk ja salduak egongo direla, eta ez dauka sekulako aforo handia, beraz, jendea mugitzen hasi behar da, Hori ere esan behar da. Nik uste bastante, inguruan behintzat jendeak hori esan digu, ez? Erosi ditula sarrerak, baina ez dakite egun edo sartzen diran. Baina nik uste formatu txikia izango dela, egia da aste santuan jendeare kanpora juten dela, hori daukagu. Baina Donostin gelditzen den jendeak, edo ezakit probintzitik, edo gerturatu daitekeela jendea, eta nik uste aukera hona dela, ez? Antzeslan fresko bat ikusteko, polita, ordu bete da, nik uste entretenigarria dela, divertigarria, nik ikusiko nuke. Eta euskaraz gainera. Hori da, euskara. Bai. Galdera bat daukagu, Oiana. Bai, aztu intzait. Ez, galdera bat daukagu. Joan den asteko gonbidatuak utzi du galdera. Ea ba. Kaixo Inigo, sua naiz, eta nire galdera zuretzako hau da.
ea badaukazun ritualik edo mania berezirik emanaldi bat edo antzerki bat egin aurretik egiten dezuna. Bai edo bai egin behar dezuna eszenatokira atera aurretik. Ba hori Suaen Parantzaren galdera. Ikusi dut, jarri duzula aurpegian horrela zalantza bisaia, beraz, ez dakit erantzunak garbi daukazunala, ez? Bai, guk egiten ditugu atera aurretik berotze ariketa batzuk, nik uste mundu guztiak ez dakit ditu, baina tipo I, ondo ahoskatzeko, eta gero ere besarka duten gara irurok, musu bat ematen dugu elkarri, eta venga, kakazarra eta ateratzen gara horrekin. Baina bai, beti besarka hori beti emategea eta musu bat ere. Da tipo, venga, tal, eta... Indarra emateko modu bat. Indarra emateko, bai. Kakazarra, ezta? Datozen emanaldietarako, eta espero dezagun aurrera begira ere beste batzuk sortzea lan honekin, gero Jerma estrenetuko duzu eta ondoren seguru beste proiekturen bat ere izango duzuela eskuartean. Vale, mi esker. Eskerrik asko zuri. Eskerrik asko zuri. Eta plazerra izan da. Bai. I no longer know. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ostirala da, korrikak oraindik egun batzuk ditugu aurretik, beraz herrietan gauza asko daude antolatuta, eta guk ostiralero bezala, astebururako planen gomendioa osatu dugu, arte eszenikoen agenda. Hoixe bera, ze martxoaren 28 eta 29 aipatu ditugu, baina aurretik, asteburu hau ere, badaukagu aurretik. Beraz, gaurko proposamenak, gaur ostirala, vaginaren bakarrizketak ikusteko aukera izango da, Elorrioko Arriola Antzokian atxaldeko 8etan. Eta Almazenean, lana berriz, Amorebi eta Etxanoko Zornotza aretoan izango da ordu berean, 8etan. Badon proiektua edo lana, korrikaren baitan ere sartzen dena, korrika kulturalaren baitan, Basauriko Sozial Antzokian izango dira 8etan. Eta beste proposamen bat, hau ez da gerra bat. Sopelako kurtzio aretoan izango da 8etan, giza-harremanen porrotaren atzean ezkutatzen den errealitatea ulertzen lagundu nahi duen lan hau. Esnearen kolorekoa lana, Tanjakaren produkzio hau bueltaka dabil batetik bestera, eta bihar hementxe izango da. Bihar gaur, barkatu, Tolosako Leidor aretoan, 8etan bihar korrika Tolosan gaur, esnearen kolorekoa, Leidorren. La Sala Dantza Konpainiak bere 10. urteurrena ospatzeko lana estrenatu zuen iaz, eta lan hori Zarauzko modelo aretoan ikusgai izango da 8etan. Eta beste lan dantza proposamen bat, Lutinier, Felix Petit Antzokian izango da Gasteizen, atxaldeko 8etan Altraste Dantza Konpainiak sortutako lan hau. 10 urte bete ditu konpainia honek eta eguneroko lanak lantzen ditu. Eta igandean berriz Bilboko Land Fundizionen egongo dira atxaldeko 7etan. Eta beste dantza proposamena gaurko, Swan Lakes, Beltxargaren antzirak. Kasu honetan, 20 minutuko 4 pieza eskeniko dira 4 Beltxargaren antziraren ingurukoak eta Bilboko Arriagan izango da. Gaur atxaldeko 7:30 eta bihar arratsaleko 7etan. Stuttgartko baletak dantzatuko du eta 4 koreografoen piezak izango dira. Zenbakian zudeza, zenbakian nik ere badudala herri bat funtzionariak konturatu dadi.
Biharko badakigu beste proposamen asko ere egongo direla, baina bueno, arte eszenikoei dagokienean, bihar arte soilik lana, 4 gaztetxo hauek harremanen inguruan ere arituko dira Arrigorriagako Lombo aretoan atxaldeko 7:30. 14 lana ere Amurrion izango da ordu berean, 7:30. Masustondoaren patioa lana joan den astean estreinatu zen Donostian, deferiaren baitan gazteleraz eta ondoren euskaraz, eta kasu honetan Hondarribiko itxasetxe auditoriumean izango da 7:00 bihar. Sonoma, Gasteizko printzipal antzokian eskeniko da 7:30. Dantzak ikuskizuna izango da eta existitzen hitza esan nahi du sonomak. Bi hitzen batuketa da, grekoaren soma dauka, gorputza, eta latinaren sonum, soinua. Eta orduan horren inguruan hitz egingo du, gorputzaren soinuari buruz, baina baita soinuaren gorputzari buruz. Ere, La Veronal konpainiaren lana da, Marcos Morau da bere koreografoa, eta konpainia honen lanak eta koreografo honen lanak bikainak izaten dira. Beraz, aukera duzuenak hurbil zaitezte ziur interesgarria izango da eta. Plañideras lana eskeniko da Astigarragako Herribera Kulturgunean 8:00, eta plañiderak ziren hiletetan negar egiteko kontratatzen ziren pertsonak, eta bueno, hortik abiatutako dantza edota antzerki ikuskizuna eskaini du edo sortu du Oiana Barelak. Eta Senjun 2024 honekin iaz ere ez dakitzen bat iragarki eta ikusten genituen, baina bueno, jakin dezazuen Euskalduna Jauregian 7:00 izango dela, Txinako dantza klasikoak biltzen dituen edo tradizioa biltzen duen lan hau. Bueno, esan dute agian sekta bat dagoela beraien atzetik, Zerbait arraroa... pentsatu nuen, goatzen zea behin ia zan, ez da, leku guztietan iragarkia ausartzen zan, eta zerbait arraroa badago hemen, beraz, ikusi nahi duenak ikustezala, baina... Bale, baina jakin zer dizan daiteken. Pentsamendu kritikoarekin, bada ez bada. Eta igandean, Baionan izango dira asko, baina beste batzuk agian ezingo dira bertaratu, eta beraientzat ere, proposamena ditugu. Stand-up binakako bakarrizketa eskeniko dute Mirari Martiarena eta Idoia Torregaraik Alegria Dulantziko kulturetxean atxaldeko 7:30. Olagarrua, lan hau ere batetik bestera dabil estreinatu zenetik, eta Usurbilen izango dira bertako Zutegi aretoan arratsaldeko 6:30. Artxibo biluzia Metro Kuadrokakek sortutako lan hau Gasteizko Baratza aretoan izango da 7:00. Eta bertan 2 aktore egongo dira. Juan Mari Torrealdai atxilotu zutenean, poliziak dena hankaz gora jarri omen zuen bere etxean, paper guztiak, karpeta guztiak, berak dio edo zioen bezala, biluztu egin zuten, baina ez bakarrik gorputzez, baita intelektualki ere. Egun hartan, utzi geratutako karpeta hoietako bat irudikatu nahi izan dute antzerki honen bidez. Uste dut oso lan interesgarri eta berezia izan daitekela, beraz, hementxe egon bidapena. Eta Amal dantza ikuskizuna Gasteizko printzipal antzokian izango da arratsaldeko 6:00. La Baldufa konpainiak sortu duen lana da, eta Amal hitzak arabieraz itxaropena esan nahi du. Zirkuko teknikak nahasten ditu antzerki ikuskizun honek, eta bizitzan itxaropena jarri nahi du. 2 emakume izango dira oholtzan, eta beraien aurrean oztopoak eta gainditu beharreko erronkak. Eta aipatu dugu datorren astean, adibidez Victoria Eugenia klubean ere antzerki emanaldiak izango direla, eta zer hobeto aste santuan ere antzerkia ikustea baino. Izan ere datorren asteazkenean, martxoaren 27an, antzerkiaren nazioarteko eguna ospatzen da. 1962tik ospatzen da egun hau, eta herri eta hiri ezberdinetan ekitaldiak egongo dira ziur. Urtero, mezu bat egiten da egun horretarako, eta urtekoan Jon Olaf Fosse Norvegiarrak egin du mezua. Famatu egin da azken aldian. Bueno, famatua da azkeneko urteetatik, baina bereziki... Ia zer jaso zuen? Nobel saria. Hori da, literatura Nobel saria, eta horrek beti ere ospe handitu egiten du, baina egia da bere obra oso zabala dela, ziur aski garrantzia edo ez autin barko genuke bere lanagatik ere, ez bakarrik saria jaso duelako edo askotan
horrela izaten da, zoritxarrez, saria jasotzen dugunean edo egiten da jendea ezagun, eta bere lana 50 hizkuntza baino gehiagotara itzuli izan dira, eta bere idazketa estiloan esaten dute bere ezaugarri nagusia direla minimalismoa eta emozioetan duen sakontasuna denetarik idatzi du, eta jakina baita antzerkiare, eta horrexegatik berea izango da aurtengo mezua, eta mezuaren izenburua artea bakea da. Ez dakitzen bat denbora dara modan hemen. Izarok ez dakitzen bat denbora daraman hemen, baina gu badakigu zenbat denbora. Ia 2 ordu, eta horrek esan nahi du, agur esan behar dio gula gaurko irratsaioari, gaurkoari eta aste osoari, larun bat eta igandean, ez da bigarre kaferik egongo, baina naiz irratian korrikaren jarraipena izango duzu, beraz, ez itzali irratia entzun eta gozatu, naiz irratiak eskainiko dizuen korrikaren laburpenekin eta gertatutako informazioarekin, erorikoekin ere, hori komentatuko dutela, eta igandean, ea, elkar ikusten dugun, korrika amaierako festan, Baionan, ze naiz antxe izango da, naiz gune handi bat izango dugu Baionan, aurteak diraia da, aekak eta naizek korrikaren aldeko akordioa sinatzen dutela, eta 23. korrika honetan ere, hala izan da. Horri esker, besteak beste, korrikaren petoak ioskoetara heldu zen, gararekin batera, Euskal Herriko egun txokotara, eta oraingoan aurkeztu dute, igandean zer egongo den naiz gunean, eta San Andres plazan kokatutako gunean egongo da, adibidez. Orduek laurden gutxitan, hain alde. Bera izango da, lehena ultzara igo, eta San Andres plaza kantuan jarriko duena. Eta zer gehiago? 4 aurrera, xutik taldeak plaza dantzan jartzeko erronkari egin beharko dio aurre, eta jarraian, 6ak eta laurdenetan, Xiberrutz taldearen eskutik, gozatu balko dugu kontzertu bat, eta riki, eta euskal musika, bueno. Jungo zea. Ah? Ai, ezin da jakin. Jai handia borobiltzeko 8:30 SMF taldea izango da, San Andres plazan, eta, bueno, janariak eta dariak ere ez du txiki egingo naiz gunean, egun osoan zehar, horrek ematen dizupena gehien, ez da baina. Janari eta dariak? Ez. Pushing myself as hard as I can and keep on falling. And I don't want to. Eta egian askorentzat ezen interesgarria, baina bai garrantzitsua puntu morea ere bertan izango da, ze aekak jakinarazi du berariazko protokoloa ezarri dutela igandean erasok sexista, arrazista eta homofoborik gabeko eguna izan da dein. Baina esan bezala, gu bagoaz eta astelenan hementxe izango gara, 10:05 naiz irratian. Asteburuan. Taking me away from my home. Every mistake I make takes me away from my home. I'm so tired of excuses. They're taking me away from my home. Taking me away from my home. I am just an
takes me away from my home. Keep calm and bigarren kafea.